Bueno, ba, Antxon eta biok ezagutzen ginen unibertsitatetik eta gero uste dute orain dela urte bete edo pizkat gehiago Markel ezagutu genuen eta hasi ginen jotzen elkarregaz. Lehenago Antxon eta biok jotzen genuen akustikoan eta alan, baina ja bateria jole batekin jo nahi genuen eta orduan Markel deitu genuen. Guk uste dugu egiten duguna rocka dela, rock musika, baina egia da saiatzen garela normalean egiten ez diren gauzak rock musikan, adibidez harmoniaren aldetik, baina batez ere hori ritmoaren aldetik Markel eta saiatzen gara gauza ezberdinak egiten eta azken finean rock musika da. Izan daiteke post rock, baina normalan post rock taldeak uste dute ez daukatela hori, abeslari bat eta gure kasuan Joneren ahotsa nagusi da, orduan ez dakigu, rock musika eta listo. Orain udan EP bat egingo dugu, beste EP berri bat, eta ondo pasatzea eta kontzertu asko eukitea espero dugu, eta gero denborarekin eure estilo propioa finkatzea eta aztertzea identitate bat eukitzeko, edo horrela. Either